Egun ondan hori, eta ongi etorriak ohiko osoko bilkura honetara. Aztergaiari jarraituz, lehenengo puntua, 2021ko urriaren 29ko osoko bilkuraren akta onartzea ala badokio, zozoer esatekorik, hau batez onartzen dugu. Hau batez onartzen da. Bigarren puntua, Amorebieta udaleko 2022ko lanpostuen zerrenda onartzea. Gai hau langileria batzordean aztertu zen, sindikatuekin adostutako proposamena aurkeztu zen, hau batez onartu zen, zozoer esatekorik, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. Hirugarren puntua, Amorebieta udaleko 2022ko aurrekontu plantilla onartzea, hau besteren moduan, sindikatuekin adostuta, hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. Laugarren puntua, 2021 urterako, 0,9 soldata igoera. Hau adostuta dago, era berean, langileria batzordean hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu, hau batez onartzen da. Bosgarren puntura joko dugu, hasiera batean onartzea, 2022 urterako Amorebieta udalaren aurrekontu orokorra. Gai honek, ibilbide luzea eukide, urte eukiten duen moduan, nire partetik, gaurko eztabaida hasi baino lehen, eskertu zinegotzi guztieri eukindu zuen predisposizioa berbaiteko, konpartitzeko, partekatzeko, eta azken finean, lehintzeko da artean aurrekontu bat egiterako. Beste barik, miren, egoazun zinegotxeri, emango diotitza. Kaixo, eskerrik asko danori. Esplikatuko izet gutxu gara bera aurrekontuaren nondik norakoak. Aurtengo Amorebieta udalaren 2022ko aurrekontu osua, 31.089.193 eurokoa izango da. Kontutan izan behar dugu COVID-19ak eragindako egoera ekonomiko eta soziala dela eta 2021ko aurrekontua berezi xamarra izan dela, baina alare 2022koarekin alderatuta, 22an 7,13 altuagoa izango dela, 2 milioi pasatxo. Diruzarreren aldetikan, gutxi gora berako diruzarrera arruntak dia 30 milioi eskaz, sarrura arruntaek hainbat gauza finantzatzen dituzte, gaztu arruntaren zenbatekoa, maileguraren amortizazio kuota barkatu, baita ere ordainduko da ortengoan 2020ko udalkutxaren likidazio negatiboaren itzulketa eta inbertsioaren zati handi bat. Kapital sarrerek ordainduko dituzte baita ere hirigintza aprobetxamentuetatik elikatzen dira nagusiki. Jarduera ardatz nagusien alorrean, esan landuko diela batez ere gizarte kohesioa eta susperraldi ekonomikoa sendotzea direla lehentasunezko helburuak, naiz eta adierazle makroekonomiko guztiak susperraldi ekonomikoa sendotzen duten, gizarte ekintzako partidak areagotzen ditugu, programa guztiak indartuko dira, eta horrela bilatu nahi dena da gizarte bidezkoagoa eta kohesionatuagoa indartzea. Udalerriko langabeei lana aurkitzen lagunduko diegu, eta handitu egingo dira enplegu plan integralaren oinarri diren partidak. Udalerrian aberatsa dugun elkarte sareak eguneroko jarduera berreskuratuko du, eta hortarako udalak handituko ditu gutxi gora bera diru laguntzen 10%. Salbuespen bat bada, komentatu deguna, dala Amorebieta SD-aren kasuan, nola aurten dagoen futbol profesionaleko taldea dan, ez du diru laguntzarik jasoko. Amorebieta oso errezabala dugu, eta ez da erdigunea soilik, eta orduan auzoetan eta udalerriko beste eremu batzuetan ere inbertitzen jarraituko da, udalerria lurraldeka kohesionatzen jarraitzeko. Klima aldaketaren inguruan, horren aurkako borrokan jarraituko dugu, edo konpromesu hori daukagu, iruditzen zaigu irisgarritasuna, jasangarritasuna, inguru giroa diala modu transversalean proiektu eta zerbitzu ezberdinetan jorratzen diran gaiak, eta ingurumenaren iraunkortasunari lotuta 2022an aurrekontuaren 5,26 bideratzen da gutxi gora bera gauza batzuk eta besteak kontutan hartuta. Azken urteetan ekintza ezberdinak gauzatu dira,
Hala nola eraikin publikoetan energia berriztagarriak ezartzea, eraikin publikoetan zein argiteria publikoan argiak berritzea, ekonomia zirkularra bultzatzea, eta abar. Aurten ingurumenarekin erlazioa duten proiektu eta zerbitzuetaz beste, Amorebita Etxanoko bizikleta planak martxan jarriko duguna nabarmenduko nuke. Proiektu honek milioi bat eurotik gorako zuzkidura du guztira, eta Amorebita Etxanoko mugikortasun eredua kultura aldaketa erabatekoa izan behar duen eredu irankor baterantz aldatzeko da. Amorebita Etxanok lurraldeko kultura referentea izan behar du berriro, formatu handiko eta txikiko programa guztiak itzuliko dira, eta hori guztia posible izan dadin partida ekonomikoak asko indartu dira. Etengabeko hobekuntza, herritarrei zerbitzu honenak emateko lantresna gisa, aldez aurretik egindako lanari esker administrazio elektronikoa erabat ezarri behar ahal izango dugu, eta udal langileen zerbitzu publikoaren konpromiso irmoarekin batera, kudeaketa bizkorragoa eta herritarrei zerbitzu hobea ematen bultzatuko dute. Honetaz gain, azken 4 urteetan egindako lan luzen, neketsu eta zehaz baten ondorien, hiri antolamentuko plan orokorra onartuko dugu. Hurrengo 5 urtekoetan, gure udalarraiari eutxiko dioten zutabeak sendotzeko beste urrats bat emanaz. Aurrekontu honetan, herritarrek parte hartzeko deialdia ere oso aberasgarria izan da, jorratu dugu batzorde bakoitzean, 229 proposamen helarazi dituzte herritarrek, eta eskerrik beroena helarazi nahi nieke bai parte hartu duten herritar eta talde guztiei. Hoien ondorioz, gaurkoan aurkezten dugun aurrekontuan proposamen horietako asko eta asko barneratu ahal izan ditugu. Inbertsioi dagokionez, inbertsio planean kapitulu honetan guztizkoa da 4.400.000 eskas, eta aurtengoa baino 767.000 euro gehiagokoa da. Azteko Urgozo kiroldegiaren proiektua 2022an zehar jarriko litzateke martxan, eta proiektu honetarako dakizuen bezala proposatzen da kreditu konpromisoak gehitzea 23 eta 24 urte ekitaldietarako. Baita ere, egongo litzateke, lehen komentatu dudan Amorebita Etxanoko bizikleta plana ere planetan egongo litzateke, eta nabarmentzekoak lirateke 20. berrurbanizazioko 3. fasea, Gudarik kalean egingo diren jarduketekin batera, Zelai eta Parkeko jolasgunea estaltzeko proiektua, eta Marabi uraz hornitzea besteak beste. Udaletako batzordetako prozesua, aurreko urteetako eskema berdintxua eraman du, hasi ginen urriaren 20an egintzan ogasun batzordean, eta ondoren eduki ditugu hainbat batzorde berezi aurrekontuak jorratzeko, eta bilera taldeekin eta saiatzeko ikusteko zer uztartu genezaken guztion artean. Azaldutako aurrekontuak daude egindak normala bezala udal eta herri honentzako, eta hainbat pertsonak egin dute lan hori bertan. Parte hartu dezuen guztioi, eskerriak eman nahi dizkizue, zuen lana eta prestutasunangatikan, udal langile, politikari eta lehen aipatutako herritarrei ere. Bai eskertu, Andonik esan duen bezala, beste udal taldeei eukitako prestutasuna eta borondate ona hitz egiterakoan eta aztertzerakoan batzuen eta besteen proiektuak, eta hori benetan eskertzekoa da, ez da ohikoa udaletan horrelako giro onarekin egitea, eta eskertu nahiko nizkizueke guztioi hori. Eta baita ere, ez ahaztu behar udal teknikari eta langileak, beraiek ere proposamen asko egin dituztelako, lan gogorra egin dute, Amaia eta Desi ere beraien eskerrak helarazi nahi dizkiet, gaur galez ez daukagu, baina eskertu nahi diet bereziki beraiei, ze beti bezala azken orduan ibili gea eta ez da beraientzako modurik errexena, baina saiatuko gaurren urtean ere hobeto xio egiten. Eta horrekin, nik ja bukatutzat emango nuke aurkezpena eta edozein zalantza. Eskerrik asko Miren, oinan darriri emango dutxetitza. Bai, egun ondan hori. Lehenik eta behin, eskerrak emun, betiko moduen, udaletxeko langile eta teknikariari guzti egindako lanagaitik,
inork entzuten eta ikusten daben lana da, eta euro gabe ez genduke aurrekonturik eukiko, ez da. Bakarrik ikusi behar azkenengo hileetan zelan ibiltzen diren ogasuneko teknikari eta arduradunak. Hori esan da, eskarrak emon, baita ere, miren, Andoniri, negoziatzeko izan duzuen prestatasunagatik, hori aurretik itxi gura dugu. Ondoren, EH Bilduren programan datozen puntu batzuen garapena proposatu ditugu 2022ko aurrekonturako, batzuk datorren urtean egingarriak direla gure ustetan eta beste batzuk epeluzeago behar dutela jakinda. Argi utzi nahi dugu, gure lehentasuna pertsonen ongizatea dela zornotzan bizi direnak ahalik eta bizitza duinen eduki dezaten. Proposamenak hauek izan dira. Gizarte larrialdietarako partida handitzea eskatu dugu, 400.000 eurora heltzeko. Gaur egun, bizi dugun egoera honetan, ezinbestekoa ikusten dugu larrialdietarako partida handitzea, 100.000 eurotan. Eta zorritzarez, ez dira islatuta geldituko aurtengo aurrekontuan. Elkartasun sareak, berak jakinarazi duenez, utzi du janari eta beste behar izanak batzuk emateari. Jende asko hartatzen zituzten, ia 82 pertsona, eta horrek udaletxeko eskaria handituko dutela uste dugu. Eskarak emain nahi dugu, emetik aprobetxatu elkartasun sareak urte hauetan pandemian egindako lanari. Hala ere, COVID-19 pandemiak lehendik ere bazegoen arazoa okertu eta azeleratu besterik ez du egin. Hau da, osasun krisia baino lehen, zornotzan bazeuden herritarrak pobrezia egoerari bizi zirenak, eta egun ere badaude. Horregaitik, uste dugu arazoa berosotasunean aztertu eta irtenbide bat eman beharko litzaiokela. Eta horretan, gizarte ekintza sailak bere gain hartu beharko lukela. Gure ustetan, 300.000 eurokin ez da helduko, lehen aipatu egin dugun moduan, hala ere, ontzat hartzen dugu, iaz, gizarte ekintzako beste pertsona bat proposatu gendun, eta aurten pertsona hori ikusten da eta jarriko da lanean. Zornotzak behar izanei, behar dabenei irtenbideak emoteko. Beste ardaz bat, gaztentzako enplegu plana da. Gaztentzako enplegu politikaen partidak indartu behar dela ikusten dugu. Gaztek jarraitutako dute krisialdi hau pairatzen datorren urteetan. Eta ez badugu nahi gure gazteak laneko trena galtzea, aurreko krisialdia oraindik erabat gainditu gabe dagoelako, gazteen enplegua sustatu behar dugu, beraiek gure etorkizuna bait dira, eta gure ongizatea beraien eskutatik etorri behar delako. Aurten, 2011 programan eta 2011 ekonomi partidan, 84.000 euroak momentuz, eta guko lan dokumentotan ikusi dugun bezalase, ez dira erabili. Eta guk eskatuten duguna da mantentzea partida hori eta erabiltzea plan horretan. Beste ardatz oso garrantzitsua guretzako ingurumena da. Hemen, aipatu duzu, miren, ia euneko 5 aurrekontua egongo dala ingurumenan. Ingurumenan dagokion partidan, guk ikusi dugun proposamenean, 104.000 euro dagoz, proposatuta partida horretarako, eta gure zalantzetan ez da heltzen 0,5, aurrekontoren euneko 0,5 bostera. Orduen, boste hori dilututea beste zera baten, benetan ez dugu ondo ikusten. Krisi klimatiko eta energetiko baten murgildu hori gaude, eta horrek transizio ekologirako bidean premiazko urratsak ematera behartzen gaitu. Gobernu eta erakundek alor honetan erronka handiak dituzte eta udalak jendartean emango diren aldaketen eredu izan beharko luke. Baina legintzaldian ikusten ari garenez eta aurrekontu hauetan eta argi isladatzen duenez, esan duten moduen aurrekontaren 0,5 ere ez da ingurumen politikena bideratzen. Udal gobernu honek
Ostrukolana egiten jarraitu du gai honetan. 2021ko aurrekontuen negoziazioetan, Zornotzako herria duen potentzial energetikoaren generazioa eta efizientzia hobetzeko aukeren kontsumoa inguruko azterketa bat egitea eskatu eta adostu genuen. Generazio kontsumotik hurbil egoteak inguru giroari mesede egiten diolako. Energiaren inguruko kontzientzia zabaltzen duelako. Pobrezia energetikoari aurre egiten diolako. Urrengo aurrekontuak bozkatzera goaz gaur eta akordio ura oraindik ez da bete. Arlo honek bultzada handiago bat behar duela uste dugu. Horretarako eskatu genuen azterketatik jasotako datuekin eta informazioekin ingurumen plan estrategiko bat aurrera eramateko teknikari bat kontratatzea eskatu dugu, baina tamalez ezeskoa jaso dugu. Auzo ezberdinen saiako zabor bilketa ere hor dago, eta eraginkor baten bermatzeko beharrezko diren edukontziek kudeaketa ere badago zer hobetu. Eskari hau oso sarri aipatu eginda auzoetan bizidan jentaren artean. Gero COVID-a zoritxarrez hemen daukagu, eta oraindik emoten du bere azkenengo, ez dakit momentu honetan zegoetan ikusiko garen urrengo hilabetetan eta urrengo urteetan, ikusten dugu igaz egintza moduen, aurten ere horretarako behar izanak asetzeko diru bat erabiltzea eskatzen dugu. Pertsona, denda, tabernak, hau da gizartekintza eta sustapen ekonomirako batez ere. Ahaztu barik guretzako berdintasuna arloak ere duen garrantzia. Gero, hor dago Zelaita Parken izaera rotatorioa aurre egiteko Zornotzan aparkatzeko dauen arazoari. Hor ikertzen zabiziela, arlo juridikotik esan diguzue, eta aspalditik datorren arazo bati irtera emateko ikertu berzala esan genuen, eta behingoz ia gai horri heltzea posten gaitu. Proposatu gendun boai bere sasoian, eta horregan mantentzen dugu, ez da aurrekontu honetan berrezartzeko, baina bai emakumearen etxea sortzearen hasi batzuk ipintzarena. Etorkizunako proiektu bada, eta hor uste dugu beste herrietan oso ondo funtzionatzen duen espazio badala, eta beharrezkoa uste dugu dala gai emakumeen gaia bere osotasunean landuteko. Eta baita ere, emetik aipatu egin gura duguz, zuek proposatuko inbertsio batzuk eta baita beste alderdi batzuk aurkeztatuko inbertsioak. Hemen azkenean herri bat danon artean egiten dugu eta egokitzat ikusten dugu, zuek Elkarrekin Podemos edo baita zuek, guk 2011an egin genduen boduen bortu ludikoaren eskariagaz. Baita alizan ezkero, Zubizabala eta Zebipunti lotuko duen oinezko bidea egitarena, noski baietz. Eta asko erresteko lukeen auzo bi horietan bizi diren pertsonaren mugikortasuna. Eta noski, aspalditik ari gara, adierazpen libreko panelak edo espazioak behar handia dekiela Zornotzan, eta uste dut jenteak eta elkarteak adierazteko bere lana eta bere mezuak, ezinbesteko adierelako panelak, holan uste dugu kartelgitziako ikusiko genduzela Zornotzako hormetan. Bai. Eta bueno, hau dana bilduz, iaz guk proposatuko eta nortuko horrekontoren zati bat ez dago esatu, gaur egunean, eulan ikusten dugu, eta horrek tristetzen eta haserretzen gaitu. EH Bilduk auzolanean sinisten du, denon lanean metaketan sinisten dugu, baina aukera handirik ez zaigu emoten horretarako. Jakin badakigu 6 boto ditugula, eta zuen artean 9 eta 10, udal gobernu osatzen duzuenok, baina Zornotzarasko ordezkatzen ditugu, eta kontuen hartzeko moduak izan beharko liratekela. Herri bat eraikitzeko lehen esan dute moduen eta sarri aipatuko dute moduen, denon implikazioa ezinbestekoa baita. Ordo baita, 1 milioi bat eramango duen Betarganeko polikiroldegia plantamentuare, aspaldin eta askotan aipatu egin dugu udabaltza honetan, gure jarrera eta posizioa, eta zeinekin ez dugun bat egiten, ez dagulako herriko beharrezeinari gure ustetan egokituta. Badirudi, orain egingo duzuela azterketa hori, ongi etorriak guk aspaldi eginako eskaerari. Azterketa horren emaitza, kiroldegiaren plantamentu egokitzea bidatiko ote diren
ez dakit aukera egongo danik. Badago non inbertitu, porlana zaratago, baina arlo soziali begira, ambizio gitxiko aurrekontu dira, eta gure ez dago proiektu ez da estrategiarik. Horregaitik, guztiaitik ezetza bozkatuko dugu aurrekontu honi, baina ez dugu sekulo bez atea itxi nahi, Zornotzako EH Bildu prest herria etengabe hobetzeko. Bai, eskerrik asko, Ander. Alba, zure gaitza. Egunon, denori. Lehenengo eta behin, esan dozuen moduen, eskerrik asko aurrekontu proiektu honetan lan egin dozuen teknikari danori. Azken asteotan, gobernu taldeagaz bi batzara eukin doguz gure proposamenak lantzeko. Euretan, Astepe auzoko berurbanizazio plan integral bat eskatu genuen, auzo honek dituen gabezi eta beharrizanei eragokian erantzun ahal izateko. Herrik hortuen proposamena edo hortu lodikoen proposamena be mahai gainean jarri dugu, Anderrek esan dagoenez, jakinda PGU-aren barruan sartuko dala, baina ikusita honek dagoen dekonatzerapena, hortik ataratzea eskatu dugu eta herritarron eskakizun bat dena aliketaringen lantzea. Bestalde, jasangarritasun batzordean azken legegintzaldian, edo azken legegintzalditan eztabaidatzen izan garen gaia desblokeatzea eskatu dugu be, hau da, adierazpen libreko panelak herritik zehar jartzea, eta egie da, 3 proposamen hauek kontuan hartuko direla alde neinean eta alde horretatik eskerrak eman gure dodaz gobernu taldeari. Gure azken proposamena Urgoso kiroldegiaren inguruan izan da. Kirol batzorden azaldu zigutenez, aurrekontu parte hartzaileen ondorioz emandako herritarren eskakizun bat izan da kirol instalazioen inguruen hobekuntza orokorrak egitea. Eta honen ondorioz, gobernu taldeak kirol inguruko beharrizanei buruzko ikerketa bat martxan jarriko du. Asko postu ginen honen inguruan jakin genuenean, eta horregaitik eskatu dugu Urgoso proiektua gelditzea ikerketa maitzen den heinean. Ez da gai hau mahai gainean jartzen dugun lehenengo urtea, iaz gure aldeko bozka eman genion aurrekontuari Urgoso kiroldegiko proiektuak kajoian sartu zalako eta denon artean denok batera aurrera egin behar genuelako egoera eskatzen zuen moduan. Ez gauz proiektu beraren kontra esan dugu moduen, proiektua aurreti asko ikerketa bat barik egitearen kontra gauz. Honegaitik, gube kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Alba. Alicia? Vale, egunon guztioi. Lo primero, como no puede ser de otro modo, agradecer a todos los trabajadores sin excepción del Ayuntamiento por su enorme trabajo diario y su absoluta disponibilidad para poder desarrollar nuestro trabajo. Permitirme un agradecimiento muy especial a Irune, eskerrik asko bihotza. Rafa Aritza, no me olvido de vosotros, mil esker. Como cada año por estas fechas, hoy tenemos el pleno más importante del año, donde decidiremos el destino de los impuestos de los ciudadanos, a qué los dedicaremos. Estos presupuestos están aún marcados por unas circunstancias que no olvidaremos nunca. Hemos tenido que hacer frente a una pandemia sin precedentes. Un abrazo enorme para todos los ciudadanos que hayan perdido a un ser querido, hayan pasado o estén pasando la COVID. La política es, sin duda, la mejor herramienta de la que disponemos para crear futuros. Y me refiero a la política cercana, al ciudadano, que es la que desarrollamos desde el municipalismo. Desde el Partido Socialista nos sentimos orgullosos, porque durante estos meses nuestro ayuntamiento ha demostrado su capacidad de acción cuanto más falta hacía. Nosotros siempre buscamos el bienestar de toda la ciudadanía. La lucha contra las desigualdades la ponemos siempre en el centro. Queremos una sociedad más justa, más igualitaria y digna. Y esto nos lleva a aprobar unos presupuestos desde hace ya muchos años y nos sentimos tremendamente orgullosos de la transformación que en Zornotza se ha producido. Queremos garantizar un presente y un futuro para toda la ciudadanía, vivan en el centro o en los barrios. Desde el Partido Socialista en todos los presupuestos y desde hace ya unas cuantas legislaturas siempre pedimos la mejora de los barrios. Ahí está Níser, Jaureguiza, Legarrebi o Ganabecoa, una obra que en su tercera fase cambiará todo el barrio junto con las mejoras en la calle Gudari. En nuestro programa electoral hablamos de los 2 ascensores que a día de hoy ya están en marcha. Huertos lúdicos que llevamos años reclamando y con el plan general serán una realidad. En Acción Social tenemos el compromiso que no faltará dinero para atender las necesidades de las personas más vulnerables. Pedimos una zona de esparcimiento donde las familias, amigos, etcétera, puedan disfrutar de una zona de ocio, donde pasar el día, comer o simplemente estar al aire libre y será una realidad.
El camino entre Subizabal y Subipunte, como bien ha comentado Ander, lo habíamos pedido a la legislatura anterior, no, la anterior. Parece que va a ser ya una realidad en este presupuesto. Es que ricasco. Desde el Partido Socialista luchamos contra el cambio climático, somos verdes y ecologistas. Por eso agradecemos el esfuerzo de este ayuntamiento para el plan ciclable que se ha puesto en marcha. Seremos un pueblo aún más amable. No nos olvidamos de las 843 personas paradas que tenemos en Zornotza. Como siempre, las mujeres somos más. Vale, besterik eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Bueno, endi esan konsiderazio hori, 3 pintzela bakarrik emote gura dut. Lehenengo eta ben, inoiz onartuko dan edo onartu den aurrekontu gasto sozial handien edukiko den aurrekontu hau da, alde edo kontra bozkatu. Izate zenbakiak diezena dira eta hau da. Bigarren kontue, esan partida eskatu zen duen 3.000 4.000 euro pasatzera. Eta eman jatzuen erantzuna izan zen, eurten 260.000 euro inguru gastatuko badira, esteko zentzurik preso ikitea 1.000 euro gehiago. Baina bai hartzen dugu konpromisua, 3.000 eta 50.000 euro behar badira jarriko dugu zela urtean zehar. Usteot hori eskari hori biribilduta egoana. Gero nik uste dut inguru biroko arazoetan, arazo bat daukagula, da uste dut errua ziurazki gure izango da, bai udal tenekarena eta bai udal gobernuan gauzenonak. Eskara izan kapaz transmititzeko medio ambiente 107.000 euro agertzen dizenak izena bakarri dela. Azken finean horrek, agenda 2030, ikerketa batzuk eta proiektu batzuk bakarrik darbaz partida barruak. Eta datoran urtean, nola ziurazki, aurrekontua be, ODS-etara, hurbildu beharko dugun eta izenak eta aldatu beharko dugu eta ipini beharko dutzugu bakotxatekon funtsa. Da ez azken finean, ematen dugu iraunkortasuna eta inguru giroa partida hori dela eta ez da hori partida bakarrik. Ni bakarrik adibide batzuk emongo dodaz, bai teknikariak eta bai udal taldeak ze ulertzen duen ingurumenari buruz, edo iraunkortasunari buruz eta azken aurrekontu bietan joan direnak. Guk ulertzen dugu biziketa plana horren barruan sartzen dela. 1.127.000 euroko inbertsioa. Aztepeko edarrean egingo diren, eurten eindan inbertsioa eta datorren urtean egingo den inbertsioa amonion kontua dela eta 150.000 euro. Uste dut ingurumenarekin zerikusia daukala. Ur-hornidurak berriztea, da ura galerak ekiditzea, uste dut horrepe inguruekin zerikusia daukala. Marabi, Zaratxu, Dudagoitiak, Kimera, 100.000 eurotik gora inbertitu dugu. Eguzki plaka jartzeko ikerketa erekin publitarako, uste dut horrek ingurumenarekin zerikusia daukala. Udalerriko energia bereizterrien ikerketa konpromisoa daukaguna eta uste dut datorren urtean posible izango dela aurrera eramatea eta horretarako 30.000 euro jarri dugu urtengo presupuestoan, uste dut bide horretik doala. Garbiketa kontratu berria eslatu da eta hor barredora bi elektrikoak sartu dira, kendu diaz konbustinokoak eta uste dut horrek zer ikusia dekola ingurukurekin. Gero batzeko GLP teknologia be erabiltzen da. Urtero 100.000 euro inguru kosteko jakuz inbertsio horrek. Urgozo kiroldegian, aurrera eramaten danean be, hor energi berreztigarriak implementatzen dira. Geotermia, eguzkiko energia, eta bar. Rezikletako kanpaina be, egingo dugu, 10.000 euro. Estolderiako auzo proiektu berria be, ari gara egiten, uste dut, estolderia be, zerikusia daukala. Bai Bernoite usorako eta bai Altzibar usorako, 20.000 euro. Gero urbanizazio barrezketa egiten danean eta aspaldi zen asko gabiz egiten, bai Hogen Barrenan, bai Iser, bai Konbenion, borbe, estoldura, urornudura, argiteria eta abar egiten dira. Erreka garbiketan, be 15.000 euro egin duguz. Lur kalitateteko ikerketa, beste 13.000 euro. Eraikun publiketan argiteri teknologia aldaketa, bai eskolan, bai aurreskolan, bai zelaietan, bai larreak kiroldegian, 50.000 eurotik gora. Argustira,
2021 eta 2022 urteen artean 3,5 milioi inbertsioaz ari gara hitz egiten. Eta horrez dugu sartzen, inguru giroan bez sartuko litzatekena, hiri hondakinen bilketa eta gero egiten dan kudeaketa. Uste dut, gehiago egin aldala, eta hori seguru nau gehiago egin aldala, eta eraginkorragoak izan behar garela, eta pauso gehiago eman behar dugula, baina ezin leke erredikulizatu zifrie 107.000 euro direla. Ez diez 107.000 euro. Gehiago egin alda, seguru baietz. Baina, guazen bakotxa bere proportzioan jartzen. Bukatzeko, alderdi sozialistari, eskerrak eman gura dutxo daz. Eskerrak eman gura dutxo daz, berriro be, alde boskatzen duelako aurrekontu honen. Eta eskerrak eman gura dutxo daz, bazken finien, bai Betaragane, bai Izer, bai Hogen Barrenan ekimenak, alderdi sozialistak bultzatu indegula. Eta erokonozioen berziako egindako lana. Eta eurten lortuko dugu, beste oso bat, alderdi sozialistari esker, aurrera eramatea. Beraz, Alicia, eskerrik asko. Bueno, horre, Andoni, aipatu egin dozuz, azkenean proiektu edo ekintzakin zerrikusien dekien, ez dakit, esku sartzeagaz, dinot, esku sartzean, proiektu azkenean obrak bideratutetatik diru kopuru potente batez, eta hainbat ekintza. Baina guk gure alderditik ingurumena, ez da bakarrik obra batzuk hemen jarri argindarrako plaka fotovoltaikoak edo ura hobetu noskik egin behar direla, eta aipatu dozun moduen bizikleta garaiatzeko edo bizikletan danok ibiltzeko proiektuak. Ados, baina hortik haratago da inguru giroa. Eta inguru da kontzientziazioa. Eta horretarako hemen ez dugu ikusten plan estrategiko bat hori aurrera eramateko. Dana gelditzen diez proiektu zehatz batzuetan. Eta ez plan estrategiko. Horretan be, eta garrantzi oso handia eukingo dau, jentearen kontzientziazioa. Segin alditugu 1000 proiektu, 1000 gauza, baina jenteak gero espaditu erabilten edo espada behar izanik ikusten, ez dugu bideratuko horretarako. Orden guk emetik, inguru giroa bera, partida moduen, egin beharko litzatekena da, sortu sail bat horretarako. Eta horregaitik, inguru giro, eta ikusten dugunean partidak, ikusin dugunean inguru giroko partidak, hori da, guk ikusin dugun diru kopurua, 107.000 euro. Eta guretzako, indar horreri beste bulkada bat emoteko garaia da, eta horreri bere dekon garrantzia emoteko sasoia heldu dela. Hori da, guk hemen inguruen aurreko ikusten dugunan, inguru giroen arloan. Beste barik. Bale, Ander, eskerrik asko. Uste dut, argi geratu dela bakoitzaren posizioa, eta argi geratu da bebai aurrekontu barruan ze partida dago esan. Ondo ikusten bazue, bozkatzera joko dugu. Bai, esko botoak, eseskoak, Seigarren puntura joko dugu, F 2021 fakturaren zerrenda balio kostu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzaileko eginkizuna ez betetzea. Hau Ogasun Batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, zozer esatekorik, hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen da. Zazpigarren puntua, 2021ko udala aurrekontu gastu eta sarreren egoeraren eta 2021ko udala aurrekontu egonkortasuna gastu erregela eta zor mailaren inguruko txostenak. Eta baita 2021ko hirugarren hiruhilabeteko diruzaintzaren egoeraren berri ematea. Eta ordainketa epeak betetzearen inguruko hiruhileko txostenaren berri ematea ere. Hau Ogasun Batzordean kontu emon zen, indikadore guztiak, parametro guztiak betetzen dira, eta normaltasunez doa urtea. Zortzigarren puntura joko dugu,
administrazio elektronikoaren ezarpen egoerari buruzko fiskalizazioa 10.000 eta 20.000 biztanle bitarteko udalerriko udaletan 20-21 informaren berri ematea. Hau ogasun batzordean emozan kontu, azken finean da, ikerketa bat egiten ari dira 3 udalerrirekin, Tolosa, Gipuzkoan, Laudio Araban eta Zornotza Bizkaian, eta, porka-porke bagoazela, administrazio elektronikoaren bidean, eta, helduko garela, heldu behar garen mugara, legeak ala diolako. 9. puntua, ondorengo berri ematea ezkontza zigiak egiteko alkateen eskumena eskordutu izana, 1864 alkatetza dekretuak. Eta dekretua dino, tokia araubidaren oinarriak arautzen dituen legearen 21 eta 3 artikului, eta udal araudi organikoaren 36 artikului lotuta, kode zibilaren 51 artikuluak, eta toki erakunden antolaketa jarduera eta erregimen juridikoari buruzko arauaren 44 artikulak ematen dizkidaten eskuduntzez baliaturik, ondorengo erabaki hartu dut. Lehenengo, Juan Mari Ugalde, Amoretetxano udaleko zinegotzi jaunaren esku, ustea jarraian adierazten den eskontzeko almena. Jose Luis Barrio Nuevo Terrazas eta Elizabeth Muñoz Corrales. Hauek, urriaren 30ean eskondu ziren. Bigarrena, momentu enten ari garen haitzen, udalbatzari honi emotea, eta 3. Bizkaiko aldizkari ofizialian argitaratzea. Hurrengo puntura joko dugu, alkateak eskorduta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea, 8 izan direla, azkeneko udalbatzatik ona, 8 izan direla hartutako erabakiak. 11. puntua joko dugu, 11. puntua, Elkarrekin Amorebietak aurkeztutako mozioa. Bizkaiko Foru Aldunderi eta Batzar Nagusiari IAE salbuesteko gutxieneko neurria aldatzeko eskatzea. Albari emango dotxetitza, berak aurkeztu dizela mozioa. Alba, zurea daitza. Lehenengo también parkatu zerderaz bakarrik ekarri dut. Al pleno del Ayuntamiento de Amorebieta, el Grupo Municipal Elkarrekin Amorebieta presenta al próximo pleno ordinario esta proposición para su debate y aprobación relativa a instar a la Diputación Foral de Vizcaya y a las Juntas Generales a la modificación del mínimo de exención del IAE. Justificación. El territorio histórico de Vizcaya es el único de Euskadi y de todo el Estado donde las empresas que tengan un volumen de operaciones inferior a 2 millones de euros están exentas de abonar el impuesto de actividades económicas. En el resto del Estado y los territorios históricos de Araba y Guipúzcoa, este límite está establecido en 1 millón de euros, en concordancia con el resto del Estado. Este hecho convierte de facto a Vizcaya en un territorio donde las empresas que se mueven en esos márgenes tienen unas condiciones fiscales más ventajosas, en detrimento de la hacienda pública de la que se financian nuestros servicios públicos. Además, al ser el impuesto de actividades económicas un impuesto de carácter municipal, esta decisión está adoptada por la Diputación Foral de Vizcaya y las Juntas Generales genera un agravio comparativo entre los ayuntamientos de Vizcaya y el resto de Euskadi, ya que ven aminorada su capacidad recaudatoria. Esta proposición tiene, por tanto, el objetivo de instar a la Diputación Foral de Vizcaya y a las Juntas Generales que corrijan esa situación, mejorando así la capacidad recaudatoria de los ayuntamientos, atendiendo en todo momento a la realidad económica que vivimos. Propuesta. El Pleno del Ayuntamiento de Amorebieta de Chano insta a la Diputación Foral de Vizcaya y a las Juntas Generales de Vizcaya a 1. Fijar en el caso del impuesto de actividades económicas el máximo para la exención de pago del mismo a los sujetos pasivos que tengan un volumen de operaciones inferior a 1 millón de euros, como ocurre en el resto de territorios históricos de Euskadi y el resto del Estado. 2. Establecer la posibilidad de que los ayuntamientos puedan regular en sus ordenanzas fiscales de manera transitoria y en atención a la crisis económica derivada del COVID-19, una bonificación temporal del mismo de entre el 50 y el 75% para el año en el que sea efectiva la modificación del máximo exento hasta 1 millón de euros y de entre el 25% y el 50% para el año siguiente. Esta bonificación temporal solo se aplicará a los sujetos pasivos que no superen el volumen de operaciones de 2 millones de euros. Eskerrik asko, Alba. Nok eskatuko dutxa, Ander? Ez gu bakarrik esan, bate egiten dugula Albak Elkarrekin Amorebietak aurkeztutako mozioagaz. Bakarin jarradura txiki bat, hau da, obariak 50 edo 75 arteko hiri, gu ala ere bat egiten dugu Albaren jartzen dagoenagaz, baina aurre ikusten dugu buai udaletzeak da onduen jakiena zein dan bakoitzaren egoera, eta orduen egokitzeko prestetasuna adierazi nahi dugu. Hau da, udaletxeak berak ikustea zein dan kasuri kasu, zer aplikatu, zer obari aplikatu
aldan, hori, esan dute moduen kasu bakoitzari. Beste barik. Ander, duda bat, horrezate dozunen kasu bakoitzari zer da? Negozio bakoitzari? Bai, bueno, bai, orokorrean bai. Claro, normak parkatu, baina uste dut normak ezin lekela egin selektiboki, baizik eta normak zuk ipinten dozunien tasa bat, ipinten dozu tasa bat, orokorrean tramo horretan sartzen direnari. Uste dute, norma foralak ez dagoela usten, Igual, txartu, norma hori hoboto egokitu bakoitzak eukindako zerari. Parkatu, hori udala barik foru aldundiak enbarko leuke bere araudian, Sin más, beste barik. Vale, egunon berriro. Es verdad que Vizcaya es el único territorio de Euskadi y de España en el que la norma que regula el impuesto de actividades económicas, artículo 5.1h, recoge la exención de los sujetos pasivos que tengan un volumen de operaciones inferior a 2 millones de euros. En la iniciativa del Elkarrekin Amorebieta se omite que en la propia norma foral se exigen una serie de requisitos adicionales en este mismo artículo. Pero lo que más llama la atención es que en la moción del Elkarrekin Amorebieta viene a plantear que esta decisión es una especie de atropello que las Juntas Generales de Vizcaya y la Diputación Foral debieron perpetrar contra los ayuntamientos de Vizcaya que ven minorada su capacidad recaudatoria. Lo que sucede es que no fue así. De hecho, en el umbral de exención de 2 millones se acordó a instancias de la Comisión de Eudel. Y además, cuando se aprobó la exención, se acordó también compensar a los ayuntamientos por la pérdida de recaudación. Fue lo que motivó que el coeficiente vertical del Gobierno bajara en 2007 del 70,44% al 70,04%. Es más, analizando el texto que plantea el Elkarrekin Amorebieta, se ve claramente una especie de complejo de inferioridad municipal, porque se insta a que las Juntas y la Diputación fijen un nuevo criterio y nosotros no podemos compartir esa visión. Los socialistas somos firmes defensores de la autonomía municipal y eso significa también defender los órganos que hemos creado para que los municipios tengamos voz y ésta se traslade al resto de las instituciones como pueden ser las Juntas Generales o la Diputación. Y lo que es más importante, que estas instituciones respeten esa voz, no que tomen la decisión por nosotros. En conclusión, lo cierto es que la decisión de fijar ese umbral de exención en 2 millones de euros se tomó a instancias de la Comisión Territorial de Eudel y además se acordó la compensación a los ayuntamientos, por lo que desde nuestro punto de vista lo lógico será que cualquier cambio lo decidan también los ayuntamientos de Vizcaya dentro del propio Consejo Territorial de Eudel, que es el órgano de representación municipal. Nosotros no queremos que las Juntas o la Diputación tutelen a los ayuntamientos, sino que sigan respetando las decisiones que desde sus órganos de representación los ayuntamientos le trasladamos. Nuestro grupo municipal votará en contra. Besterik ez. Eskerrik asko, Alicia. Itxaso? Bai, egunon danori. Gure taldeak hurrengo kapitulo atal ezberdinetan azalduko ditudan argudioen gaitik, bai, mozioak zer eskatzen duena gaitik, noiz eskatzen den, ekarpen legean, Aliziak ere esan duena gaitik, ez ekarpen legean adostu eta uderen adostu zena gaitik, eskumen asunto bate gaitik, eta udalonek adostutakoarekiko inkoherentzia batzuen gaitik, gure taldeak kontra bozkatuko du. Eta zehazki azalduko ditut, orain gainetik komentatu izan ditudan kapitulo hauek atal hauek, ezta? En primer lugar, por lo que pide la moción, subir los impuestos a microempresas. No nos olvidemos que estamos hablando de unas microempresas que facturan entre 1 y 2 millones de euros y que en el caso de Amorebieta son 85 establecimientos calificados como microempresas, que estamos hablando de la carnicería del barrio, la frutería, el taller de la esquina o la perfumería. Y a esos 85 establecimientos se está proponiendo subirles impuestos que dejarían de estar exentos y a tener que pagar IAE por su actividad, además en una situación como en la actual. Y es cierto que se propone una compensación temporal durante 2 años con una bonificación pues, entre 25, 50 y 75, pero en estos 2 ejercicios pasarían a pagar IAE y además posteriormente a pagar IAE, de acuerdo con la proposición de norma que se propone en Juntas Generales y aquí también, a pagar IAE en su integridad. Y esta solicitud, además, creo que no deja de ser incoherente, ¿no? con lo que este ayuntamiento ha fijado desde el Partido Nacionalista Vasco y creo que con el apoyo del resto de grupos, porque además quiero recordar que H. Bildu también lo formuló en la Comisión de Hacienda para estos presupuestos, se decidió no subir tasas e impuestos y es por ello que esta modificación de subir impuestos a microempresas que hoy se propone en esta moción y veo que también respaldada por
EH Bildu sería contraria a esta opinión mayoritaria, por no decir unánime, de los grupos de este ayuntamiento cuando se planteó no subir impuestos y tasas para el 2022. En cuanto a los tempos, creemos que es una iniciativa que si pretende entrar en vigor en 2022 y tener un impacto inmediato, pues va tarde porque el devengo del IVA es el 1 de enero, en este caso del 22, con lo que no daría tiempo a que se incluya una modificación normativa. Y más, si se pretende instaurar esta modificación a través de los ayuntamientos en lugar de ir directamente a juntas generales. O sea, se retrasaría más la entrada en vigor. Y esto me lleva a las competencias, ya que la reforma de esta norma foral es competencia de juntas generales. De hecho, el grupo juntero Elkarrekin Podemos Bizkaia ya ha planteado este debate en juntas generales, presentó una proposición de norma foral el pasado 9 de noviembre, instando exactamente lo mismo. Entonces creemos que tenemos que debatir este asunto en la institución competente, que son juntas generales, y por tanto, pues que lo que decía, ¿no? Debatir exactamente lo mismo, interferir en el poder legislativo, en este caso que son juntas generales, pues que no creo que es lo procedimentalmente correcto. Y es ahí, como decía, donde tenemos que debatir y donde todos los grupos representados, además, en este ayuntamiento tenemos representación y por tanto, para poder posicionarnos y legislar al respecto. Y por último, que también se comentaba en la justificación de la moción, en cuanto a las diferencias entre territorios y el supuesto agravio comparativo. Y si bien es cierto que Guipúzcoa, Araba, Nafarroa y territorio común tienen fijada la exención en 1 millón de euros y en Vizcaya están 2 millones de euros, esto no implica como tal un agravio comparativo de Vizcaya respecto al resto de territorios, por lo que voy a contar a continuación y que ya ha comentado Alicia, porque incluso podría ser lo contrario por la fórmula en la que está establecida la fijación de los 2 millones de euros. Y los motivos son dos, y me repito respecto a lo que ha comentado Alicia, porque creo que es importante de cara a este asunto. Primero, porque Eudel acordó de forma unánime, es decir, por todos los grupos representados en Eudel, que la exención debía fijarse en 2 millones de euros en este impuesto. Beraz, Eudelen aho batez erabakitakoaren kontra egitea litzateke mozio honek eskatzen duena. Beraz, aldaketarik egitekotan guk uste dugu Eudelen ere erabaki beharko zela aldaketa hori. Y en segundo lugar, y como consecuencia de la pérdida de recaudación que implicaba para las entidades locales la exención de 2 millones de euros, y vuelvo a repetir, 2 millones de euros, el Consejo Vasco de Finanzas, y en la ley de aportaciones, no en la que hemos aprobado hace escaso un mes, sino en la anterior, que ya pues, han pasado unos cuantos años, que es del 2007, se compensaba a los ayuntamientos por esta pérdida de recaudación y es por ello que, como comentaba Alicia también, las aportaciones que se hacían hacia los ayuntamientos aumentó en unos 48 millones de euros más o menos y se modificaba el coeficiente vertical en los porcentajes que ha comentado Alicia. Beraz, udalek, eta hitz egiten dut Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban, jasotzen jarraiten duten zenbatekoan, 2 milioiko kenkariaren zenbatekoa sartuta dago, eta 1 milioi batera jaisten bada kasu honetan Bizkaian proposatzen duzuenarekin, aportazioa ere jaitsi beharko zen, ezta? Eta beraz mozioa plazatzen duen agravio komparatibo hori ez da ematen, udalek jasotzen duten zenbateko da aportazioan 2 milioiko kenkaria dutela kalkulu horrekin egiten dalako, bale? Eta ondori ez da, ez luzatzea gaitik, nik uste darri geratzen dela gure alderdiaren gure taldearen azaldutako guztiagaitik gure boskaren zentzua eta guzti horregaitik ez esko. Eta beste barik eskerrik asko. Eskerrik asko itxaso. Bai, Ander? Bai, interpelazio gaitik. Argi dau, 2022an EH Bilduk erabaki zuen tasak ez igotzea, eta zuk gero argi itxi dozu, hau 2022an ez dala sartuko. Ez da sartuko 2022ko, ez da muten aukerarik. Eta badaki igualare, EH Bildu badaki hau, non zein dan erabakitzeko lekua. Baina, izango zan, zuko ondo esan duzu moduen, ez da moten denporarik orain sartzeko, baizik eta etorkizun baten aplikatzeko. Beste barik. Beste batek, bai? Lelokere txiki bat bakarrik, Ulertzen dut esaten duzuna, eta nik esan duten ez da denporarik sartzen 2022ko, baina orduen bigarren puntuan eskatzen den bonifikazioa da konpentsatzeko kenkari horren efektua, ez da, esatzen duzu bonifikazio bat 2022ko eta beste bat 2023ko 2 milioitik batera jaiztaren efektu, orduen
Bargaitik, bakarrik inkoherentzia bargaitik, baina, bueno, listo. Besterik, bueno, bozkatu egingo dugu. Bai. Baiezko botoak? Baiezko botoak? Ezezko botoak? Hurrengo puntura joko dugu, humore apur bataz, ez dikila falta humorea, bale? Venga, amabigarren puntua, EH Bildu Amorebieta Etxanok aurkeztutako mozioa interus publiko goreneko proiektuen erregulazio berria. Ander, zurea da hitza. Gaur egun ingurumen administrazioen lege proiektua izapideatzen ari da Eusko Legebiltzarrean. Eta zuzenketak aurkeztu ondoren Legebiltzarreko prozeduraren fasea aurreratuan dago, epe laburrean onartu dadin. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako lege proiektuari aurkeztutako zuzenketatariko baten sedea Euskal Autonomia Erkidego lurralde antolamenduari buruzko maiatzaren 34/1990 legea aldatu eta figura berri bat arautzea da. Hau da, PIPIS edo interes publiko goreneko proiektuaren figura sortzea. Aldaketa horren bidez, Eusko Jaurlaritzari ahalmena emoten zaio ustezko ingurumen hobekuntza izan dezakeen edozein azpiegitura interes publiko goreneko proiektua izendatzeko. Baldin eta sustapen publikoa badago. Hala nola, energia berriztagarriak sortzeko proiektuak, zabortegiak, araztegiak, erausketa proiektuak eta abar. Gainera, esaie aterik izten beste proiektu mota batzuei, hala nola ekipamendu handiei eta bestelakoei. Baldin eta ingurumenaren aldetik nola baiteko justifikazioa badute. Eremu degradatu baten planteatutuko ia edozein proiektu, esaterako aintzinako hondakindegi batean golf slaia bat edo eta abar. IPG interes publiko epatu emoten izendapen horrek lurralde antolamenduko eta hirigintza plangintzako tresna guztiak azpiegitura barrira egokitu beharra ekarriko du. Hau da, herritarren parte hartzarekin egineko udalen hiri antolamenduko plan orokorrei inposatu egingo zaizkie. Balizko interes orokorreko proiektu horiek toki eremuko administrazio publikoen irizpidearen aurkakoak izan arren. Zentzu horretan, IPGPak APOa baliagobetu egingo du. Are gehiago, lurralde antolamenduaren lege aldaketa honek toki erakundeen prebentzio kontrolerako hala eta baliogabetzen du. IPGP figura beraz lurralde eta hirigintza plangintzarekin inguruan ezarritako adostasunaren aurkako eraso bat da. Toki eremuko autonomia eta demokrazia nabarmen urratzea. Udalari ez baitzaio aukerarik ematen bere lurraldearen barruan desegokitzat jotzen dituen erabilak mugatzeko. Kezka handiz ikusten dugu ingurumen administrazioen legea laster baldintza horietan onartu alizatea. Hori dela eta, Amorebieta Etxanoko udal Euskal Herria Bildu udal taldeak honako mozioa aurkeztu du osoko bilkuran eztabaida eta onartzeko. Bat, Amorebieta Etxanoko udalaren osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko legeak interes publiko goreneko proiektuaren figura jasotzaren aurka dagoela. Eta baita ere gure udalan toki autonomiarentzat kaltegarria den eta gure toki demokrazia aurratzen duen beste dozein tresnaren aurka dagoela. Bi, Amorebieta Etxanoko udaleko osoko bilkurak Euskadiko udalen elkarteari eskatzen dio udalen udal interesa defendatzeko jendaurrean adieraz desala, aurka dagoela eta dagozkion kudaketa guztiak egin ditzala lurralde antolamenduari buruzko legea aurreko puntuan deskribatutako moduan alda ez dadin. Eta hirugarrena, Amorebieta Etxanoko udalaren osoko bilkura mozio honen edukia Eusko Legebiltzarrera eta Euskal Udalen elkartea bidaltzea erabaki du. Eskerrik asko, Ander. Alba? Kasku bakarrik esatea egingo dugula mozio honekin.
Ander. Alicia? Bai, eskerrik asko. La visión local tiene la ventaja de acercarse a los problemas más próximos e inmediatos de la ciudadanía. Nadie puede cuestionar el firme compromiso de los socialistas con el municipalismo. Es parte de nuestro ADN. Nuestra presencia en los ayuntamientos vascos tiene más de un siglo de historia. Durante décadas, los socialistas vascos hemos sido la piedra angular en la vida política de un gran número de municipios. Hoy en día estamos en el gobierno municipal de 38 municipios. Sin embargo, en un mundo cada vez más globalizado, con estos trascienden los límites municipales, autonómicos, estatales y cada vez más veces también los límites continentales. A las políticas se nos exige tener amplitud de miras, saber mirar más allá de los límites de nuestros pueblos. Una parte importante del precio de la factura de la luz de nuestros vecinos y vecinas se ve afectada por decisiones que se toman en Moscú, Benín o Washington. Las emisiones de CO2 de una fundición de Singapur tienen un efecto directo en el ascenso de las temperaturas de nuestro verano. Es nuestro deber tener esa capacidad de velar no solo por lo más cercano, sino para el bien común. Nuestros vecinos y nuestras vecinas se preocupan por lo inmediato, por aquello que afecta directamente a sus vidas y a la de aquellas personas que tienen más cercanas. Pero entre nuestras obligaciones está también saber hacerles comprender que de la misma manera que la onda expansiva de las decisiones que se toman a miles de kilómetros de nuestros pueblos tienen un impacto directo en nuestras vidas, de la misma forma nuestras decisiones locales pueden tener un impacto directo en la vida de nuestros convecinos y convecinas. Nos enfrentamos a un reto de dimensiones mundiales y vamos muy tarde. Cada día que pasa, cada día que seguimos perdiendo en debates estériles, es un lujo que posiblemente no nos podamos permitir. La lucha contra el cambio climático pasa por una firme apuesta por la transición energética. Y la energía más limpia es aquellos que no se consumen. Esta es la razón de la apuesta que por una economía circular, una gestión de los residuos que nos permita una eficiencia energética lo más elevada posible. No se trata solo de consumir energías cada vez más limpias. La mejor apuesta es consumir de la manera más eficiente posible. En esto todos los grupos estamos de acuerdo. Pero insisto, estamos en el momento de los hechos, no de los dichos. Ahora es cuando nos remangamos y nos ponemos a trabajar. De nada nos sirven los discursos cargados de énfasis, de palabras biensonantes y grandilocuentes y después no somos capaces de llevarlo al terreno. Porque una cosa es predicar y otra muy diferente repartir trigo. Hay grupos que no se cansan de decir que están firmemente comprometidos con el reto climático, pero luego se arrancan las vestiduras cuando se habla de la instalación de parques eólicos, plantas de residuos, de gestión de residuos, etc. Es el momento de actuar. ¿Cómo vamos a cumplir con los objetivos de desarrollo de una economía circular, sostenible, capaz de altas tasas de valorización, si desde todos los ayuntamientos de Euskadi se paraliza la instalación de las plantas necesarias para ello? ¿Cómo vamos a alcanzar las tan cacareadas soberanías energéticas si nos oponemos sistemáticamente a la instalación de parques eólicos y fotovoltaicos? Porque más allá de lo que se está diciendo, la enmienda presentada a la Ley de Administración Ambiental hace referencia a cuestiones muy concretas. Proyecto de especial interés público, es decir, que tengan un impacto directo no solo en los vecinos y vecinas de nuestro municipio, sino que impactan directamente en la totalidad de Euskadi y de manera indirecta a niveles mucho más amplios. Son proyectos de iniciativa pública, es decir, impulsados por el Gobierno vasco. Han de ser estudiados, debatidos y aprobados por el Consejo de Gobierno, que, dicho sea de paso, es democráticamente elegido por las representantes de la ciudadanía vasca. Esta es una figura que está presente en la legislación del Estado y en la mayoría de las comunidades autónomas, incluido Nafarroa. No se trata, como están diciendo malintencionadamente, de suspender la autonomía municipal para la construcción de campos de golf. No frivolicemos con temas tan serios y preocupantes como el reto climático. Nos enfrentamos a retos que solo lograremos sacar adelante con el respaldo mayoritario de la ciudadanía. Tenemos que saber mandar los mensajes adecuados para lograr la complicidad de nuestros vecinos y nuestras vecinas. Nadie puede quedarse fuera en la lucha contra el cambio climático. Cada mano, cada pequeño esfuerzo es necesario y fundamental en el resultado final. No enfanguemos, no confundamos, no manipulemos. No tratemos con superficialidad cuestiones tan importantes y tan trascendentes como el de la lucha contra el cambio climático. Nuestro voto va a ser negativo. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Entendido. Bai, egunon berriro be. Alicia. Mikrofonoa, bai.
Gaur eztabaidara dakargun EH Bilduren mozioak, legebiltzarrari eta eudeleri esaten, igual hobeto esan da, eskatzen dio, Amorebieta Etxanoko udal honen bidez, ingurumen administrazioen legean sartu den zuzenketaren, konkretuki 71. zuzenketaren kontra egitea. Eta, orain komentatuko ditudan argudioen gaitik, gure, ez dugu mozioa babestuko. Lehenengo eta ben, ez dugu bat egiten zuzenketak dionarekin formaren aldetik, porque se trata de un proyecto de ley en tramitación en el Parlamento y que los legisladores, que son los y las parlamentarias de los grupos que hoy estamos aquí representados, debatirán en la forma que corresponda. O sea, nosotros creemos que no podemos interferir en un debate que de hecho ahora mismo está en ponencia y que las y los parlamentarios son quienes decidirán en qué modo quede aprobada la ley en términos generales y cómo quede redactada la enmienda en particular. Por tanto, posicionarnos en contra de una enmienda que todavía está a debate en ponencia, que todavía no ha sido aprobada y que no ha sido incorporada ni en el dictamen ni ha sido aprobada, creemos que todavía queda un tema procedimental de proceso que hace que no podamos interferir en ese debate. Cuando corresponda, pues ya debatiremos los grupos y en este caso, lo dicho, está en ponencia en el Parlamento. En la misma línea, respecto al rechazo que H. Bildu exige en esta moción a Eudel y que tampoco compartimos, porque Eudel ya analizó el proyecto de ley que se presentó en el Parlamento y ya manifestó su opinión respecto al proyecto de ley. Pero ahora dicho proyecto está en ponencia, como decía antes, y en fase de análisis y, por tanto, ya, tal y como dijo el presidente Eudel, para manifestarse sobre la ley, pues habrá que ver cómo culmina el proceso de acuerdo, porque Eudel, como decía el presidente, no se va a manifestar de algo que todavía no sabe cómo va a quedar ni cómo va a quedar redactada esa enmienda, pues como decía, porque está en fase de análisis en ponencia en el Parlamento. Y respecto de la fórmula empleada, y por derecho un poco comparado, que no es nada que se haya ocurrido una cosa extraña, se trata de un mecanismo jurídico que ya está aplicado en más de 11 comunidades en el Estado, y además entre ellas 3 de las que nos rodean, Nafarroa, Cantabria eta Errioxan, eta baita ere, ez dakit Andaluzian, Aragoi, Galizian, Gaztela-La Mancha, Murtzian, Valentzian, eta beste hainbestetan. La solución que se propone ha sido adoptada por multitud de comunidades autónomas y otros lugares y desde luego está funcionando con absoluta normalidad porque en este sentido pues, se regula el proceso de declaración de qué es un proyecto de interés general, su tramitación, las características que tiene ese proyecto, quiénes son sus promotores, las condiciones, las determinaciones que tiene que cumplir y la documentación de trabajo también en el ámbito ambiental que requiere ese proyecto para llevarse a cabo. Por tanto, es un proceso parcatu que se ha propuesto vía enmienda, como decíamos, pero absolutamente garantista y perfectamente regulado y que se ha utilizado y, como comentaba, que no es novedoso en otros lugares. Eta epatu dan bezala, beste erkidegoetan balio baldin badu, Nafarroan adibidez, zuek be mozioa aurkezten duzuen taldean, babesa dekola Nafarroan, ez dut ulertzen zergatik erkidego autonoman ez duen balioko formula honek. Y por último, respecto al qué, a lo que exige dicha enmienda de la ley ambiental, que compartimos y que, junto con los argumentos anteriores, nos hace rechazar la moción hoy presentada. Legebiltzarrean aurkeztutako zuzenketa honek, gaur eztabaidara dakargun honek, interes goreneko proiektuak aurrera ematea dauka helburu eta ez besterik. Gobernuak legitimitate osoa dauka eta ez beste batzu baino gehiago gutxiago proiektu hauek interes gorena dituztenak, eta diot berriz eta ez beste batzuk aurrera eramateko. Eta proiektu hauek direla eta ez beste batzuk azpimarratu nahiko nuke, legeak oso zehaztuta eta nortutako proiektua direlako, zer diren, lehen esan dudan bezala, zer diren, nola kudeatzen diren, zer txosten behar dituzten, eta abar. Eta interes goreneko proiektu hauek aurrera eramateko, ingurumen legea egokitu behar da, ingurumena, nik uste dudanok opinio berdina ikugula ez da, ingurumena kinkalarrian baitago, zibilizazio gisa, aurrekaririk gabeko erronka bat planteatzen digula eta berehala erantzun beharra eskatzen diguna, ez da, klima aldaketan, kutsaduran, biodibertsitatearen galeran, baliabideak zautzean saiesteko hondakinen kudeaketan eta itsasoen plastifikazioan besteak beste da. Eta horretarako ingurumen lege hau egokitu behar da. Eta hildo hortan, EAJ udal talde honek berresten du beharrezkoa dela gure eredu energetikoa deskarbonizatzeko ekintza eraginkor eta zehatzei modu eragingarrian aurre egitea
fokuak arintzeko lan eginez eta horri lotutako prozesuen eraginkortasun energetikoan jardunez. Eta horregaitik gure taldeak EAJak bere gain hartzen du helburu horien interes publiko orokorra, eta interes horri duen izaeragaitik herriko bizilagunek ere partekatu eta bultzatu beharko dutela. Ez lehen komentatzen genuen, ez da plan estrategiko bat behar dela, zu komentatzen zenuen, ez da, Ander, guk uste dugu aldaketa hauekin bide hori ere egiten dela. Helburu komun hori ezin da egon proiektu estrategikoak oztopatuko dituzten interesen menpe, proiektu estrategiko horiek gaur egun klima bizi duen mehatxuari erantzuna emateko behar baitira. Eta lege honekin, aipatutako erronke irten bideak emateko erantzukizuna, eraginkortasunez egingo da, ingurumen balioen defentsaren alde eginez eta hondakinen kudeak eta jasangarrian konpromisoa gauzatzeko. Nik uste dut horrek direla ingurumen legearen, legebiltzarrean ingurumen legean sartu diren zuzenketaren helburuak, eta zuzenketa honekin ere ahalbideratu nahi da ibilbide horri egitea eta trantsizio ekologiko ingurumenaren inguruan lan egiteko bidea egiten du zuzenketa honek, eta ikusiko da zelan geratzen den ponentziaren ondoren, baina guk uste bide hori egiteko ahalbideratzen duten zuzenketak direla. Eta badakigu, guk uste du kontzeptu batzuek, eta ezakit entzun dituz, nimbi edo banana deritzonak, nire etxe ondoan ez jarri ezer naiz eta interesekoa izan, baina beste baten ondoan ez jat inporta jartzea, guk uste dugu olako adierazpenekin laburbiltzen diren jarrerak ezin gaituela eraman trantsizio ekologiko justua defendatuko duen eredu energetiko edo ekonomiko jasangarria birformulatzeko azken aukera galtzera. Y es por ello que me sorprende mucho que nos estemos encontrando en esta situación en un momento en el que tenemos que avanzar de forma intensa con actuaciones, desde luego claras, hacia la descarbonización, como decía antes, hacia la implementación de la economía circular, hacia la racionalización en la utilización de los recursos, en la sostenibilidad del sistema. Y si de verdad estamos pensando en que eso es lo que tenemos que hacer, creo que tenemos que poner los medios para poder hacerlo y sin crear obstáculos. Debemos lograr que, y por lo menos esa es nuestra opinión, que a través de la ordenación territorial existan planes territoriales que conlleven procesos de reflexión estratégica y que además lleven la concertación con todos los actores. Eta beste barik, esan bezala, kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko Itxaso. Ander, zure ditza. Esandakoari Itxaso, ekartzen dugu udaletxera, ze foru parlamentu lege horrek udaletxean dekolako eragina. Eta eragin zuzena foru aldundian eta udaletxean ere. Orain dela gitxi, sartu dugu udaletxe honek eta txalotu egiten dugu erabaki hori, Altsasu Gatikako lineari jarri dugu alegazio bat. Zergaitik? Altsasuko Gatikako linea horrek transportatu edo eramango ditu Zaragozan fotovoltaikoak sortuko dituen energia hori gero beste leku batzuetara eramateko. Orduen, olako megaproiektuak ekarten dabe gero kriston kalteak, bai ekologikoki, kasu honetan, udalari, Zornotzari, eta beste udaletxe batzuei. Eta azken finean, gizarteari. Megaproiektuak ekarten dabe gero mega infrastrukturak horrek gauzak eramateko. Eta hau esan da, Eusko Jaurlaritzari interes publiko goreneko proiektuak izendapena alde bakarreko modu batean egiteko ahalmena emateak demokraziaren joko arau hauek aldatzea dakar. Lurralde antolamentuaren legeak 1980ean onartuak lurralde ordenamenduaren oinarrizko zutabeak ezarri ziren Euskal Autonomia Erkidegoan. Euskal Autonomia Erkidegoko sistema instituzional konplexuan 3 instituzio mailan artean lurraldean antolamentuan nola gauzatu arautzen du. Eusko Jaurlaritzak, legebiltzarrak kasu honetan, foru aldundiak, batzar nagusiak eta udalak. 3 eskala hauetan artean lurralde ordenatu eta koordinatzeko joko arauak ezartzen ditu. Legeak. Bakoitzari dagozkion eskumenak banatuz.
lurraldearen garapen ekonomiko, urbanistiko eta soziala 3 mailatako erakundeen artean eraikitzeko helburua zuena. Garretasun falta ikusten dugu. Lurralde antolamentoen legea bezalako oinarrizko lege bat, beste lege baten tramitazioa aldatzeak udalari inolako kontsultarik egin gabe gainera, gardentasun falta erakusten du. Oinarrizko lege bat atzeko atetik aldatzea da. Eusko Jaurlaritza proiektu bat, izen publiko zein pribatuak, interes publiko goreneko proiektuak, izendapena emateak udalai inposatuko zaie, eta hauek ezer esateko izango ez da beraien lurraldea defendatzeko tresnarik ere. Ez soilik etorkizuna, era ordenatuan eraikitzeko, baita ere, herritarrek beraien herriaren etorkizuna zein izan nahi duten erabakitzeko. Gogoratu behar dago, momentu honetan, herri honek apoa edo herritarren parte hartzerekin eraikitzen ari garela. Eta berez, herritarrek apoari erabaki ondoren, Eusko Jaurlaritzak hiritarrak erabakitakoaren kontrako proiektu bat inposatu dezakete. Herri honek dituen erronkei aurre egiteko ezinbestekoa izango da, lankidetza, tamalez, udalak eta herritarrak alde batera ustea erabaki dute, kasu honetan, Alderdi Sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eskerrik asko, Ander. Itxaso, bai? Bai, gauza bat, pare bat bakarrik. Demokraziaren joko arauak esan dozu estila betetzen, baina nik uste dut legitimitate oso egingo duela legebiltzarrak, gizarteak eta gure zornotzarrak edo euskal herretarrak eman dizkien boskoekin, lege hau aurrera eramateko, beraz nik uste dut demokraziaren aldetik joko arauak haustuz ez dira ezer egiten. Gardentasun faltaren inguru, nik uste dut lehen esan dudala, ez da, legea ponentzia batean ari dara aztertzen, inola ez atzeko atetik, eskutuan eta jende horrean egiten ari da, jende horrean jarrita, ponentzia batean eta lege baten ez da, bezaz, gauza guztiak argi eta garbi eta transparentziaz. Nik zuzenean bizi baitut, zelako transparentziaz egiten ari dan aldaketa lege, ingurumen lege aldaketa hau. Eta gero, proiektu zehatzen inguruan, nik uste dut proiektu bakoitzean ponderatu beharko dela udalerrietan daukaten efektua, lehen esan duzun bezala, ez da, tentsio linea honen inguruan, udalak eta gobernu taldeak ikusi ditu ez dauzela ados gauza batzuekin, alegazioak eta alegazio fasean alegazioak aurkeztu dituztela, eta nik uste dut hori egin beharreko gauza da, gure erantzunkizuna da gainera, baina hori gauza konkretu bat da, proiektu konkretu bat, eta hemen diguna da, proiektu estrategiko bat eukin behar dugula, ingurumenaren trantsizio horretan edo ingurumenaren alde egiteko proiektu estrategiko eta interes gorena daukaten proiektuak albideratzeko ingurumen lege bat dela, eta nik uste dut gauza batek, kasu honetan ez daukala bestearekin zer ikusi eta ekintza horrek aurrera eramateko edo albideratzeko lege bat dela. Eta nik uste dut gainera, denbora gehiegirik ez daukagula, klimaren aldaketa eta energiaren trantsizioarekin ari baldin bagara, eta ingurumenari lotutako hainbat azpiegitura martxan jarri baldin baditugu, nik uste dut ondo egin behar ditugula, eta gainera egin behar dugula denporaz eta momentuan. Eta ingurumen lege honek albideratuko dituela proiektu estrategiko, eta esan lehen esan dudan bezala, interes goreneko proiektu hauek albideratzea. Beste barik. Bai, Ander. Amaitzeko. Bai. Bakarik esan, guretzako eta herritarren gehienentzako bere instituzioak hurbilena eta gertuena eta gogokoena udaletxeak dira. Hori, azteko, azkenen hor eskola biltzarrean gelditzen dana oso ondo dago, baina azkenean hemen egunerokotasunean udaletxeak dira haientzako instituzio horik referentearenak. Eta bakarik gauza bat, honek emoten duzte bildur, eta jarriko dut adibide bat, hor Arantxa Tapiak Andereak, hor behin eta berri, zibilida beti adibidez fracking proiektua bultzatzeko. Eta fracking proiektua udalertxe guztietan, eta ez batkarik udaletxean, azken finean, herritarren kontra proiekturen kontra adierazi da eta adierazten gara. Orduen, beldurra emoten da, bolako legeak aprobatu eskero, inposatu justo klimaren aurkako neurriak proiektu desberdinekin. Bakarrik hori, beste barik.
Boskatu ingo dugu orduan. Bai, baiezko botoak, eseskoak, Amairugarren puntura joko dugu. Onartu Amorita Etxanok udalak migraziorako euskal itun sozialari atxikitzea. Bueno, hau bozera maile batzordean aztertu gendun, hau batez onartu gendun, nik txiki batzuk esango dudaz, eta gero gure bozu egitza emango dutzuet beste guztioi. Eta udal batza bokatzen dugunean, karri dugu hau eta argazki bat eskatuko txuet, badanok argazki bat ataratzea, gero kolaz bat ingo da, onartu duten edo atxikitu garen instituzio guztiekaz, eta bueno, beste barik. Migrazioa ez da egoraren araberako fenomenoa, baizik eta munduan gertatzen den egiturazko egora bat. Dimentsio arautzaileaz eta etikoaz gain, migrazioaren erronkaren aurrean, herrialde aberatzenak migrazio fluxuak eta kultura aniztasuna modu egokian integratzen jakin izan dutenak dira. Hala ere, migratzaileak mehatxu gisa aurkezten dituzten diskurtso indartsuak mundu osoan ari dira ugaritzen. Faltsutasunez eta populismoz jorratutako bide beldurgarriak. Orain arte, Euskadin, era bateratuan erantzun zaie migrazio erronkei. Hala ere, populismo eta xenofoboaren mehatxua hor dago. Migraziorako euskal itun sozialeko proposamen hau, oztopon eta aukeren testinguru horretan dago kokatuta. Bere helburuak proiekzio etikoa, preventiboa eta proaktiboa dute. Itun honen bitartez, 10 konpromiso zehatzeri erabateko babesa ematen diogu, dagozkien eskumen esparruetan. Zozer esatekorik? Bai, Ander? Bat egiten dugula, baita esandako hitzekin ere, eta gure partetik bakarrik esan, hau itun hau landu behar dugula udaletxetik, baina kontuen hartuta eta elkarlanean, elkarteak eta honetan lan egiten da bien eragilekin. Ezinbestekoa da, danon partaidetza itun hau aurrera eramateko. Eskerrik asko, Ander. Hurrengo puntura joko dugu? Bale. Boskatu, parkatu, bai. Bueno, 14. puntura joko dugu, Azaroaren 25ko adierazpen instituzionala, emakume aurreko indarkeria ezabeteko eguna. Bueno, berdintasun zinegotziari, Ainhoa, zurea ditza. Egun handanik. Emakumeen aurkako indarkeria larderiarako tresna indartsua da. Emakumei zuzendua, indarrean dauden genero arauak desafiatu eta eralda ez ditzaten. Mehatxurako tresna hori zuzenean emakumeengan erabiltzen da, baina baita haien gartuko pertsona maitatuenengan ere, min handiagoa sortzeko modu gisa. Kalkuluen arabera, bikotekideen edo bikotekide hoien eskutik indarkeria jasaten duen Euskal Autonomia Erkidegoko 10 emakumetik 6 seme-alaba adingabeak dituzte. Eta horiek ere biktima bihurtzen dira. Indarkeria bikarioa esaten zaio emakumeari, 3. pertsonak baliatuz, kalte psikologiko handiena eta larriena eragiteko egiten zaion biolentzia motari. Zeinak hankarkeria maila gorena lortzen duen haien erailketarekin, seme-alabak, ama, aita, egungo bikotekidea eta abar. Istanbulgo hitzarmenean ezarritakoa aplikatuz, kasu horiek ere genero indarkeriaren parte gisa ulertzen dira. Seme-alabei egindako kalteak erasotzaileek emakumei tratu txarrak transmititzeko tresna bihurtzen diren heinean. Azken lege aldaketek dagoeneko jasotzen dute figura hori. Biktima adingabeak babesteko neurriak sortzeari eta edatzeari dagokionez. Hala ere, oraindik ere beharrezkoa da genero indarkeria ukatzen duten, kasu horietan seme-alaben arriskua gutxiesten duten eta indarkeria horri aurre egiteko tresna juridikoak zalantzan jartzen dituzten diskurtsoen eta jarreren aurka ohartaraztea. Jarrera horiek adingabeen eta emakumeen birbiktimizazioan eragiten dute, haien salaketak susmopean jartzen dituzte, amak zigortzen dituzte, haien testigantza gutxiesten dute, eta aitaren guraso ahalaren eskubidea babesten dute, emakumeen eta adingabeen segurtasunaren eta indarberritzearen gainetik. Emakumeen aurkako indarkeria beren seme-alaben bidez sistematikoki egikaritzeko modu horren aurrean,
bai eta emakumea kontrolatzeko, ertzatzeko eta kaltetzeko modu guztien aurrean ere, Euskal Erakundeok indarkeria horri aurre egiteko erantzukizuna dugu. Kontuan hartuta, ez direla gertakari isolatuak, egiturazko desberdintasun egoera bati erantzuten diotela, eta egoera horri ikuspegi feministatik heldu behar zaiola. Horregaitik, Amorebieta Etxanoko udalak honako konpromiso hauek hartu nahi ditu. Indarkeria bikarioaren errealitate hori agerian jartzen eta behar bezala hartatzen laguntzea besteak beste. Istanbulgo hitzarmena jasotzen dituen indarkeria bideen biktima adingabeak koordinazio protokoloetan eta indarkeria matxistaren biktimak hartatzeko protokoloetan txertatzea eta protokolook eguneratzea. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak hautematen eta esku hartze goiztiarra egiten laguntzea. Udal zerbitzuen bidez, beste eragile batzuekin lankidetzan, hezkuntza, osasun eta polizia agenteak eta abar. Eta emakumeek beren ardurapean dituzten adingabeekin eta kaltetutako beste pertsona batzuekin behar dituzten beharrei eta baldintzei erantzutea. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak babesteko eta esku hartzeko prozesuak hobetzea. Beren eskumenen esparruan ikuspegi feminista duen sektore arteko abordatze integral eta holistikotik. Neurri guztien erdigunean jartzea, biktimen eskubideak eta haien ahalduntzea, eta laguntza integrala ematen laguntzea, prozedura judizialarekin duten implikazio edo lankidetzan maila edozein dela ere. Toki administrazioko langileak berdintasunari buruzko prestakuntza jaso dezaten bultzatzea, bereziki emakumeen aurkako indarkeria matxistaren aurrean erantzuten diharduten langilei, genero ikuspegi eta giza eskubideen ikuspegia aintzat hartuz. Lanean jarraitzea berdintasunaren aldeko eta emakumeen ganako indarkeriaren aurkako eta ondorioz haien seme alaben aurkako, herri itun bat lortzeko herritar guztien jarrera aktiboa behar dugulako indarkeria matxistari gabeko gizarte bat lortzeko. Herritarrei gogorarazi nahi diegu indarkeriaren biktimei laguntzeko baliabideen sarea eskuragarri dagoela. Besteak beste, Satebi, indarkeriaren biktima diren emakumeentzako telefono bidezko arreta zerbitzuaren eta zeuk esan haurretan erabeentzako telefono eta online orientazio aholkularitza eta informazio zerbitzuaren bidez. Era berean, herritarri dei egiten diegu, azaroaren 25ean, atzo, bat egin dezaten emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela eta beren udalerrietan deitutako mobilizazioekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ainhoa. Bai, Leire, zure da hitza, Leire. Bai, bueno, egunon, denengo eta behin, herriko talde feministei eta udalari eskerrak eman nahi diegu antolatutako ekintzengatik. Azararen 25 pasatu da, atzo izan zen, baina indarkeria matxistak kalean jarraitzen du, gertutasunean ari da. Berdintasun batzordean aspalditik, aurreko legegintzalditik hain zuzen ere, adierazpenak herrikoiak behin eta berriro aldarrikatu izan dira. Legegintzaldi honetan eta aurtengo martxoan hain zuzen, herrira moldatutako adierazpenak egingo zirela zin egin genuen. Urrian proposamena jaso eta ekarpenak egitea eskatu zitzaigun. Lana bete genuen, talde politiko batzue behintzat. Elkarrekin Amorebietak eta Zornotzako EH Bilduk. Batzordean bildu eta ekarpen batzuekin ado zeudela entzun genuen batzorde buduaren ahotik, baina EAJak eudeleko adierazpena erabiltze erabakia hartua zuela. Horren aurrean abstentzioa eman genuen, protesta gisa. Eta orain esan nahi dugu, nola ez, eudelekin alde gaudela. Eudelen adierazpenean agertutakoarekin bat gatoz, baina gure herrian aspalditik bertan agerikoa aurrera eramatea dela esan behar dugu. Indarkeria bikariaren errealitatea ezaguna dugula. Indarkeria matxistaren biktimek babesa dutela. Biktimen eskubideak aintzat hartzen direla. Uda langileek berdintasun formakuntzak jasotzen dutela, eta bar. Hau guztia egin da ere, edozein eratako indarkeria matxistarekin ez dugu bukatu. Zornotzan ere, zoritzarrez, indarkeria matxista kalean daukagu, gertu. Denetariko biktimak, indarkeria bikarioko biktimak ere. Urtero jasotzen den memorian agerian geratzen da, ez dela indarkeria matxistari gabeko herria. Botzaketak, ziberindarkeria, aldentzen neurria duten gizonezkoak,
fobia matxiruloak, tortura poliziala jasandako emakumeak, bizkarzaina duten emakumeak, emakume eta seme alaba beldurtuak, isileko biktimak, indarkeria bikarioko biktimak, esparru zehatzetatik aldentzen neurriak izan eta betetzen ez dituenak, ez dago adinik, ez dago maila sozialik, ez dago kultura ezberdinik. Edozeinek jasan dezake matxismoaren indarkeria motaren bat. Hauek guztiak aipatzea bakarrik ikara sortarazten du. Lan handia da oraindik egiteke, etengabeko lana, baina lortuko dugu. Guztion arteko elkarlana beharrezkoa da. Eta gero aipatu